Bueno, aurten gogoratu behar dugu, bost orduko diferentzia egongo dela, Riotik Euskal Herrira, eta orduan beraz komeniko da gida txikitxo bat izatea eskura, eta guk hemen ditugu ba, Julen Etxeberria eta Ainara Arrategel, kirolkazetariak, eta bere lagunduko digute gida txikitxo bat egiten. Adibidez, Euskal Herriko kirolariei dagokienez, Julen, ze proba diraola jarraitu beharrekoak? Jo, batetik Euskal kirolarien akten, 37 kirolari lehiatuko dira aurten Rion, Londresen baino sei gehiago, oktaktia amago de bi entrenatzaile, makumezko eta biak, eskualoian Jorge Dueñas eta futbolen Filip Bergeru, bata bilbotarra, bestia zibukoa, eta hori prinsipioz proba nagusik jarraitzeko, pues, azteko orden bat segituta, pues, hasian izango dira batetik, bai olimpiak tiroa, hor Pablo Carrera lehiatuko da, eta hor prinsipioz domina igabazteko leian, hor podiuma igotzekotan, horrengo postutan egoteko aukera handia ditu. Rankiniko lehengua da, bea, osake, bueno, horrek esan nahi du, bintzat aukera baditula. Eta gero bai azte burun, lehengo txirrendularitza errepidekoak, hor adibidez badaude Euskal txirrendulari, baina gehienei Balberde entzat lan iteatu batuko zaie, Ane Sante Esteban ebai ongo da iganden, bea ikusteko dago zeu postuta, baina guna aurrian egon nahi du, eta goia prinsipioz ja pigauismoa, hori hasiera baten pigauismoa, eta egia esan pigauismoa da gehien bat, oza, Euskal kirolarik dominen bat irabazteko aukera egin dakaten kirola. Hor bi ongo dira, aurrekotan bezala, Maialen Txorrot eta Ander Elosegi, Maialen Txorrot bain dela lau urte brontzesko nirabazizun, eta Ander Elosegi paktatu duen bi olimpiak jokotan laugarren gelditu da. Osea, prinsipioz bi agarakat aukera pues, domina bat igabazteko o gaurrian egoteko. Hala ege pikauismoa oso kigol zaila da eta baditeke pues, egun maten kare bat ikutzea o zerbait eta dena trastea jutea, baina bueno, prinsipioz aukera bat ituzte bilek. Galdera egin beharko, nizu bola porra txikitxo bat. Zenbat domina lortu ditzaketera uste duzu? Hor, bizpai gola, esango nuke, hori oso zaila, baina bueno, prinsipioz kontatu eta ondo joan da, dena ondo joatea, espigauismo mintzat aukera ondila badaude, gero Pablo Carregana ikusteko dago, eta gero egon daitezke taldekako kigoletan adibidez, futbolen Frantziako selezioko hautatzailea Filip Bergeru da, eta hor, bueno, prinsipioz entrenatzaile modun, domina bat igabazteko aukera badaka, gero eskubaloian ebai aurrekoan brontzesko domina irabazi zuten, eta prinsipioz aukera bat gate, zaila dago, zati azkenen munduko talde honena daude Herrion. Eta gero prinsipioz beste ezustekoak egon daitezke, os, igual Jon Izagirre lojupekoan, Jonathan Castro Bijo ere bai, hor aurrian ibiliko dira biak, baina bueno, oso zaila da oporra bat itia, esatekotan bizpairu bat. Hola. Eta nazioarteko kirolariei begira inara ez dakit olan zeintzu diran jarraitu beharko genituzkenak? Ba, bueno, hor bi izen ez, nabarmen du, Usain Bolt eta Michael Phelps, Bolt atletismoan, abiadurako probetan batez ere, baina, bueno, favorito argia da, baina hain dela hilabete eukizun lesio txiki bat, eta, bueno, ba, pixkate ikusi beharko da ez, halako lesioak, ba, biadura probetan batez ere oso esplosiboak diala, pues, arrisku bat izan dezakete, baina bueno, beak esan du argi eta garbi ba, ondo doaola, irabazteko modun dela, eta orduan favorito argia beha izangoa. Eta gero Michael Phelps, ez, asezina ematen du, ematezun olimpiar joko hautara etzala jungo, eta azkenean, ba, bueno, jutea erabaki du, eta hautagai nagusi-nagusia beha da, ez, ikuskizun handia ematen dute biek, bai Phelpsek eta bai Boltek, beraz, proba horiek dia galdu beharreztianak. Eta bueno, ba, gero gimnastikare bai, gimnastika oso kirol esanguratsua da olimpiar jokotan, eta hor daukago batetik nesketan Simone Biles, oso gaztea, ez du inoiz parte hartu olimpiar joko batzutan, eta bueno, ba, bea izan daiteke esateute ba, joko olimpiko hauetako izarretako bat. Eta gero Utsimura, ez, mutiletan, ba, bueno, berak ja azken olimpiar jokoak ditu eta berriro ere pues, garaipena lortzeko asmotan joko du. Eta gero bueno, ba, beste kirol batzuetan, saskibaloiare bai, inoiz ez da aztu behar Dream Teamak ematen duen ikuskizuna, mugitzen duen jendia, eta bueno, ba, favorito argiare bai, eta bueno, batez ere ba, naiz eta utxunek izan ba, ditu azken olestarrean izandako behatzi jokalari, beraz horrek erakusten du ez, ze maila daukan, eta tenisare bai, ez, hor hainbat baja egon dira, baina bueno, Djokovic eta Murrayen arteko lehia espero da, eta horre ere ba, polita izango da lehia.
Eta kirolari ez gain, bueno, hor badago doping kasuak Errusiako Federazioari jarri dioten, esarri dioten zigorra, gero segurtasun falta auzitan jarri dute, baita kutsadura, ez dakit, horrek eraginik izango duzulen Olimpiar Jokoetan? Bo, olakok beti Olimpiar Jokoetan jokatzen dienak, baino pixka lehenu beti atatzen dira olako gaiak, osea ez da berria beti olako kontuk, kasunetan gehien bat dopinakekin zerikusia ikasun duten eskambila handia sortu da Errusiakin, eta hombre, eragin izango du, batetik dominen zailkapenen, zati, printzipioz Errusiak ez du taldeiko ukiko ez atletismon eta ez alteko filian. Eta biki goloiek kontuan hartuta, hogeite iru domine gazte zituzten noen dela laukte, lago gaitik, oza, azkenen kopuru oso handia da. Hoge gaine izango du, eta ondo edo gaizkin duten, kontua ikusten dena gauza batzutan bai, beste batzutan ez, oza, hori adibidez, bago txirrindulari Britainiak baten kasua, armistetena, hiru aldiz huts egin du doping kontroletan eta hala ere herri honen egongo da. Beste Errusiako beste atlete batzuk ez dute huts egin eta ez daude. Osea, betiko ikusten dela batzuk zergatik bai, beste batzuk zergatik ez, hori beti galditzen da ez daula zehaztuta, zergatik batzuk bai eta beste batzuk ez. Egagin izango du, seguro. Bueno, guk espero dugu ez, gure berri emaile bereziak hor ditugunak, Rion, Imanol Magro eta Eneko Iztelleria behintzat arazoiek ez izatea. Eta gero nik uste hori ez, ba, Brasilen izan zian mundiala batetik, Olimpiar Jokoa bestetik, uste zan herrialdea suspertzeko modu garrantzitsua izango zala sozialki, ekonomikoki, baina ikusten nahi da kontrakoa gertatzen nahi dela, ez hor, ba, iruzur kaso ugari daude, presidentea ere kargoa betu zuten, eta bueno, ba, pixkat ere jarri beharko litzake begira, ez, ba, Olimpiadak amaitu eta Brasilen egoera zein izangoan, ez, ba, hor pobrezia handia dago, eta bueno, sozialki ze gertatukoan, ez? Printzipioz atera beharko liekete etekin bat, ba, Olimpiar Jokoek moitzen duten, ba, dirua, eta bueno, pixkat hori ondo kudeatuko balute, ba, dena hobeto jungo litzake, baino argi dago edo emateunez behintzat ez da ala izango, eta bueno, ba, ordutik aurrea eta foko guztik jaitzaltzen dianean, ba, hango egora zertan den ere ikusi beharkoa, ez, eragina daukan eta nola bideratzen den hori guztia. Hori da. Bueno, hau izan da gaurkoz guztia, ze gaur gauean izango dugu inaugurazio ekitaldia, eta igual hemendik aurrera, ba, ez dakite, segun batzuk aurrera egin ala, eta ikusten dugunean gure kirolariek nola dabiltzan, ba, igual agian egingo dugu beste analizitxoren bat. Eta, bueno, igual aipatzen ibili gara Euskal Herriko kirolarien inguruan, guk Amaia Erbinari egin genion elkarrizketa bat, Riora joan aurretik, eta ointxe ikusiko duzu bideoan, ba, Imanol Magro kazetariak egindako elkarrizketa hori.